Egunon jainkuak, Hortxe furiosa, Kirofanotik pasata gero, Zea, asistentzia berriarekin, desarrollo berriarekin, Gero hitz egingo dizuet. Bueno, hemen betiko moduan, Hemen atzeko pareta honetan, Gallartako futbol eta rugby zeraia, Hementxe, hortik aurrera, Larenara joateko bide gorria eta gaurkoan, beste askotan bezala, guk Via Berde erantzko bide hartuko dugu. Claro, Furiosarekin gaude eta gaur zirkuitoa tokatzen da eta bi modalitateen artean gaur mendiko zirkuitoa. Ze intentzioa zuzenian meiora igotzea da. Udaran argitunen bide bat, asfalta, hormigoizkoa eta neko erosoa biziketarekin joateko eta, igual errepidikoarekin ez, ze goikaldean eta moztu egizten da hormigoi kontu hori. Baina, Furiosarekin ederki asko ibiltzen gara hortik. Beraz, hemendik bidegorri esati hori hartuko dugu, gero pizkatxo baten gravel pista hartu, eta bideo hori justo Pobaleko burdinoratik oso gertu pasatzen hasten denez, handik Via Berdetik Pobalera jaitsiko gara, eta gerora erakutsiko dizuedan bide berri hortatik gorantza joango gara meiora iristeko intentzioarekin. Meiora igoera, aurrera bada. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Zori gaiztoa protagonista, lo dijo un artista vasco. Pelintxuz, justo musika kendu dute. Hor, menditik eta jistean, alaken entzun dute eta esan du, Pobalen fijo, ja gabonak berton ditugula, ziur, kontutxonen bat antolatu dutela. Eta bisita gidatu izango den, edo? Baten bat da bile, hemen. Ozen, kuskusi atzera, ber. Sopela eta sopuerta. Izena ia berdina, baina azelako diferentzia bi herrien artean, Bueno, apeña de Baraka. Niri bizitak izugarri gustatzen zaizkit. Eta olentzero hori, bide batez olentzero ikusi duzu? Ez da nik ere. Nik goizeko zazpietan, Mari Domingek ere dino, goizean justo meiore igo dela, Beraz, guazen bere pausoen atzetik, gero burpes batzuk eta domina batzuk egin dituela eta esan du. Mari Domingek, claro, forman egon behar da, alako kontuetarako. Olentzero eta orokorrian gizonezkoak, badakizue, alpresagoak gerala. Mundua, gure airean dabil eta horrek gauza asko esan ditu. Ozen horren hemen famili bat, olentzero ikustera etorriko zian. Eta, desbideratu pizkatxo bat desbideratu naiz, Pobalera joateko. Baina nik esaten dituen bidea, subitxoaren, hemen Via Berdetik eta jaitsi gara,
Zubitzoaren beste aldera dago, Oraintxe Zubitzotik bertatik pasatuko gara. Hortxe duzue, zubila, eta gu aurrea jarraitu behar dugu, Eta oraintxe hemen errepidera irten berririk, errepidearen beste aldean, hor igoera bat topatuko dugu, eta pista horretatik orantza jungo gea, Meiorantza. Beraz, gaur eguzkia probestu, eta hementxe errepidea. Eta hortxe, nire buruaren atzean, etxe horren parean, dugu bidezka, beraz, goazen gorantza. Ikusi duzue, Monte Pasadero, azpiko kartelan, errepidean alboan, ahaztu egin zait, rebortun jartzeu, ez dakite, hemen goiko asfaltiko baserrin bat edo, ze han egon badaude bi etxe, errepidean alboan, baina gero handik aurrera hemendik eta ez dago ezer. Beraz, rebortun hori jakin ez zer den. Baina kartelak hori jartzeu. Momentxo aldapan gora, ez da gauza oso pikoa. Eta jake horre Pobalen Mari Domingirikin egin dugun estropozu, kasualitatez, guazen hitz egitera pixkatxo bat ere, Gabonen beste kontu bati buruz, sinkretismo mailan Gabonak nahasmaz izugarria dira, gainera pentsatu, hemendik hemende batera gizakiak bizirik jarraitzen bagara bintzat, eta Euskal Herrian ere oraindik ere Gabon tradizioak aurrera jarraitzen duen inean, pentsa Mari Domingi berez ez dela baserri munduko edo baserri mundutik ateratako jeinu bat, baizik eta parekotasunaren eta egalitatearen ideiatik, gizon emakumeen berdintasunaren ideiatik sortutako jeinua. Eta alaxe izan da beti, erlijio bakoitzak, kultura adierazle bakoitzak, bere asmakizunak plazaratzen ditu, batzuk eratu egiten dira, besteak desagertu egiten dira, beste batzuk prestigioa edo irabazten dute, eta aktiboki kontserbatzen saiatzen gera, eta hola heldu zaigu hilabete barru ikusiko dugun nahasmaz izugarrira. Tradizio germanikoa nahaztuta, keltar leinuen tradizioa, tradizio kiristinoa, alde bateko eta besteko tradizio guztiak nahaztuta, eta herri baten, hau da Euskal Herrian, non hizkuntza bera, Asia mendebaldetik etorritakoa izango litzatekeen tokian hain zuzen ere. Ikusten duzuenez, gizakio gure kultura, naizta askotan, finkoa den uste izaten dugun gauza guzti horiek unibertsalak dira. Nahazten joaten dira, eta gila da Euskal Herrian
kriston tipo eta tipak gehala, eta Europa mende askotan zehar izandako tradizio pila bat gorde izan ditugula, ziurrenik, besteekiko nolabaiteko berezko mesfidantza izan dugulako gure hizkuntza urrun hau hitz egiten genuenok, mesfiatikak izan garelako beste hizkuntzak hitz egiten zuen jendearekiko. Eta horretxegatik Euskal Herria bihurtu da mendeetan zehar Noeren arka bat. Hemen ez ditugu hasiak gordetzen, han Suedian bezala, baina Europa osotik barreiatu izan diren kultura influentziak eta korronteak Euskal Herriko kulturan txertaturik eta sinkretizaturik ditugu, beraz, ez dugu bakarrik hemen Euskal Herrian flixa, munduaren edo lurraren aspaldiko historietaz hitz egiteko edo ikertzeko, baizik eta euskal kultura bera flixa bezalakoa da. Hemen gure ahots tradizioan daude iskutuan, lehenengo euskaldunak Europara heldu zireneko tradizio kultural guztiak. Eta jakizue ziurrenik ere, lehenengo euskaldunaiek, europeartu ziren lehenengo euskaldunaiek arbien atzetik, edo arbiak euren atzetik, etorri zirela hone euskara. Eta hortan ere sakontzen dugun. Zer ikuste, naizta hore ikerketa zientifiko asko dauden, oraindik ere hemen Euskal Herrian inor ez dela enteratu gure hizkuntza 80% probabilitatea dira hauek, ziurrenik ere, kanpotik, Turkiatik etorritako hizkuntza dela. Eta hizkuntza hori barreiatu, Europara barreiatu zutenak, hartzaiak zirela, eta handik Asiatik, mufloi asiagaren etxekotutako espeziea ekarri zutela. Eta arbi haietatik gaur eguneko gure latxa famatua, baina beste batzuk daudenak ere. Isitu ingo naiz, eta zintzo, bizikletara eragin, eta lehen bailen meiora iristen gean. Eta berriaekin eta horixe bera zentzu handiagorekin Gorbila menditik egiteko intentzia dakat. Baina, furiosa 26 erruda ditu eta, meiora igotzean ez da txarra, Hementxe ohiko mapita, inguruko eta mendiak eta sautzeko. Eta hemen ditxik ibili gara, azkenengo urte eta pikoan, biziketarekin atzeta urbera, Antxelarena, Muskizeko birfindegia, Muñatones giltzafean dagoen tokia, munduko txokorik ederrena, ezkerraldera, Pirulia eta dena ikusten da hemendik, Galario, Pico la Cruz, Eretza, Sopuertako baiara, Alen mendia eta lehenengo bideotxoa, Alen auzoa daigo inereko ze aura.
eta horkoan ere, bueno, azkenean desbidatu egin nahi nuen ibilalditik edo txirrindubidetik. Ja, zuzenean muskizera joan nahi nuen, baina ez da. Azkenean, bia txikitatik etorri naiz, Kobaronea, eta intentzioa zen igual, hortxe ez dakit ikusten dituzuen, etxetxo batzuk, eta beste zirkuito baten, itzen genuenan Pobeina, nola, hementxe, hor goian, labadero erraldoi bat genuen, anorkoneratik, Hermanos Ibarraren minetatik, onarte, etortzen zen teleferiko bat, bagonetak eta eskegian, teleferikoa ez da izena, baina bueno, ez da itateatzen. Eta hemen Kristoren triskantza egin zuten, hartan, Pobeinako hartan esaten genuen nola bertoko badia lokatzez bete zuten. Hau ja, beste plantillamentu, guztiak eta plantillamentu bat izan zen, zaina agortu eta gero. Hemen McLehman izeneko eskozez bat egon zan, honen jabea. Eta areke, ua hasi zan mea amaituta, kalitate gutxiagoko karbonato haiek erretzen, ua hasi zen labeekin, kalzinazio labeekin, eta ua hasi zen, gero hau Hermanos Ibarrak handitu zuen, baina bueno, ua hasi zen txirta hori edo mineral hori garbitzen. Eta garbiketa lana, han justo, ez dakite, Amazonas aldean eta aspaldian bat zegoen mina batzuk eta dana lokatzez eta, azkenean urrea zein beste aktivitate mehatzarie, Kristoaren triskantza dira ingurumenan entzako, eta hemen ere, ingurumen guztia izugarri moldatu zuten. Eta bide bat bada hor aigotzen dena, segero Kobaronia jaistintzea. Kobarondik badakitzein den irrepidea, baina hemen justo itxaslurreko zeantatik ezagutu ez. Baina hementxe daude, arrasto horiek, Hermanos Ibarrak izan zuen garbik eta zentru erraldoiaren aztarna baino gehiago dira horiek, Eta, betiko moduan, erdi utzita eta erdi botata. Así que, betiko kontuak. Ja, amitzeagoa, larenan pintxito bajan eta bingoagatik etxera heltzen aitzen. Gaurkoa, gustora egon garata. Gure beharko goiz eguzkitsua joan zaigu, eta arratsaldea argia eta moteldu, gauerako antza euria dator. Eta bihar igandea euria botako du. Bihar jarriko dute bideotxoa zuek ikusteko, egun euritxu hortan. Eta onarte gaurko zirkuitoa, motzagoa egin daiteke zuzenean muskiztik joan da, baina, gaurko eguna gozatzeko zen, egun gutxi izango ditugu mendik aurrera olakoak, 4 ordu edo igarotzeko hotzik gabe bisiketarekin, eta hoxe, ibilbide, zera, amusant, funny, divertido, azkenean euskeraz eta atera ez. Eta hoxe, nahi duzuenen egiteko presta ona, eta divertigarria. Hoxe, divertigarria. Ez dakite, hurrengoa noiz izango den. Abendutik aurrera edo Santo Tomasa baino lehenago zuzerratea, o gero baita hogi eguna, 31an ere, medio goko gara berriz, honetan oinez, betiko moduan, eta gero urte berriari hasiera eman. Beraz, egun horretara arte, izan untxa, eta jai zoriontxua, honi izango dugu aurreago. Venga, ongi segi.